Kaixo. Bueno, ikusi dut lanpostu horretarako iragarki bat kalean eta oso interesatuta nago, nire ustez oso egingo dudalako eta, bueno, hori. Bai, bina, ez dauka goroso bat. Zuk emakumea zera eta autorenak erako aketek mutien txatira. Baina zaten hori bidazu emakumean izatagatik ezin dudala lanpostu hau eki. Baina nire eskubideak non geratzen dira. Zergatik emakumea izatagatik ez du lanpostu hau eki. Hauek dire daukagun gauzak. Bazelako lotza. Sartu. Kaixo, egunon. Egunon. Bene, ikusi dut iragarki bat, non esaten zenuen lana aberatzen ari zinetela. Bai, bina, zuk aurduan zaude ez dut uste aurkituko dizugula. Zela ba? Aurduan zaude eta hori gero suplente aukitzea eta guztia da lan gehiago. Baina ezin duzu hori egin? Bai. Pues txartu iruditzen zait. Eibiliko dute reklamazio bat. Vale. Agur. Agur. Eso. Eso, zuri berdina gertatu zaizu? Bai, berdina. Ez digute eman lanpostu emakume izatagatik, baina hori zer da? Zerbait egin behar dugu, eta ni gai beneko naiz, pentsatzen, eta igual, gure enpresa antolatu aldugu, edo ez dakit zerbait dugu egitea, niri, ez dakit. Bai, idea superona, baina dirua handik aterako dugu eta. Ikusten, antolatzen ondo eta ondo ikertzen proiektu eta hori, igual foro handunditik atera dugu dirua, edo galatzetik. Bai, da, edo Bizkaiko foru aldunditik uste dut ere ematen ditu dela. Bai, eta gobernua beti dago hori, lana egiteko... Bueno, pentsatuko dugu. Bai. Dago.